aurretik egon zala RIF gerra koloniala izenburuarekin erakusketa bat urretxun. Guk egin duguna izan da, horuntza ekarri, alde batetik txikiagoa dugunez espazioa pixkat murriztu, hainbat argazki ez dira agertzen. Eta gero beste ikuspegitxo bat eman diogu, gero baita ere, esan beharra dago, zaidan nire laguntza izan dugula, hainbat leku kokatzeko, Eustakio Berriotxoa, Urretxu herri ingeniari baten argazkiak osatzen dute. Eta 1923an RIF-eko lurraldean, Afrikako iparraldean egindako argazkiak dira. Entonces, por lo menos los títulos en 3 idiomas. Y también hemos intentado corregir los nombres de los lugares donde sacó Eustakio estas fotos y darles el verdadero nombre, traducirlo al idioma árabe y el idioma amazigh.